Gauza askotarako erabiltzen dut nik nordanor, esate baterako, orain idazle japoniar baten liburu bat ari naiz irakurtzen, orduan kontsultatu dut ia idazle horren beste libururik badagoen euskarara itzulia, edo ia zer itzuli den japonieratik edo japoniar literaturatik euskarara, holako kontsulta pertsonaletarako erabiltzen dut, baita kontsulta profesionalak egiteko ere, lan jakin baterako, hizkuntza kombinazio jakin batean lan egiten duen itzultzaileren bat behar badut, nordanorrera jotzen dut, informazio horren bila. Eta gero bada funtzio bat, behar bada hain ezaguna ez dena, baina nik behin baino gehiagotan baliatu izan dudana, eta da kurrikuluma ateratzeko aukera ematen duela nordanorrek. Gainera, bizpahiru formatutan edo atera daiteken, eta oso nekagarria izaten den kurrikuluma eguneratzea eta horrela, nik erabili izan dut nordanorrek ematen duen aukera hori, eta oso formatu txukunean ateratzen da gainera. Orduan, oso erabilgarria zait nordanor, era guztietako kontsultak egiteko.